Ei, altxazazu burua mugikor paretik segundu batez, zu eta zure lagunentzat plan bat prestatu dut eta. Beti plan berdinak egitea asperturik zaude, paseoak, frontoian jolastu, hondartzetako egun sentia. Jakina alduzu zer egingo dugun guk iraila, urria eta azaroko hilabeteetan? Pertsona hauetako bakoitzaren atzean, lan bat baino zerbait bereziagoa dago. Pasio bat baino gehiago dago. Pertsona hauetako bakoitzaren atzean ondare bat baino askoz gehiago dago. Zuretzako bizipenak daude, betirako zurekin geratuko direnak. Gozatu. Ikasi. Bizi. Ondarearen jardunaldian ikusiko dugu elkar.